Arratsaldeon. Zenideok, abuztuaren azkenak Harrituketako Andre Mariaren bederatziurrena gonbidatzen gaitu. Ongi etorri guztioi. Aurtengo bederatziurrenean, joan zen urtean hasi genuen Errosario Santuko gertakari edo misterio batzuk kontenplatuko ditugu. Aurten posesko eta nekezko misterioak. Maria zeruko atea da. Ikusiko dugun Errosarioko misterio bakoitzean, ate bat irekiko zaigu. Kristoren bizitzako pasarteak gertutik ikusi eta sentitzean, gaur eta hemen zeruaren arabera bizitzeko aukera emango zaigu. Mariak badaki hau nola egiten den. Berak irakatsiko digu fedearen atea zeharkatzen. Posesko misterioekin hasiko gara gaur. Jaungoikoaren semea gizon egitea. Jaungoikoaren semea gizon egitea da gu gizakiok Jainko aitaren seme alaba izateko. Gure bokazioa agertzen digu. Hasi dezagun Eukaristiaren ospakizuna zein gozo eta eder abestuz. Guztiok egin kantu, Jainkoak bere eskuz salbatuko gaitu. Gozota eder den anaiok alkartu, eta danok batera Jainkoak goratu. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jesukristo gure jaunaren grazia eta Jainko aitaren maitasuna eta Espiritu Santuaren batasuna izan bedi zuekin. Haunak esana da, zuen artean pekaturik izuenak, bota dezala lehengo harria. Aitor dezagun bada, pekatari garela eta eskadi ezaiogun apalik barkamena zeruetako aitari. Guk ere geure zenideei bihotzez barkatuz. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula Jainko guzti zahaltzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, zure hitza Maria Virginaren zabelean egiaz gizon egitea nahi izan zenuen. Egizu gure salbatzailea Jainko eta gizon dela aitortzen dugunok, parte izan dezagula haren jainkotasunean ere. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Isaias profetaren liburutik.
Egun haietan, mezu hau eman zion jaunak akatz erregeari, Isaias profetaren bidez. Eskai ezaiozu jaunari, zeure jainkoari, ezaugarri bat zeuretzat, lurraren barrenean naiz zeruan goienean. Akasek erantzun zion, ez dut ezaugarririk eskatuko, ez dut tentatuko jauna. Orduan Isaiasek esan zuen, entzun Daviden etxe. Gutxi aldirizkiozue gizakientzat aspergarri izateari, nire jainkoarentzat ere aspergarri izan behar alduzue. Horregatik, jaunak berak emango dizue ezaugarria. Begira, Birjina haurdun dago eta semea izango du. Emanuel ipiniko dio izena, hau da, jainkoa gurekin, jauna zuekin, esan abarkatu. Da gure salbatzailea, gure indarra eta bakea. Jauna ez duzu sakrifiziorik eta eskaintzarik nahi izan. Ez erre oparirik eta pekatuen barkamenen oparirik eskatu. Baina belarriak ireki dizkidazu. Horregatik diot, hemen nauzu. Hau dago nitaz liburuan idatzia, egin dizadala zure nahia. Atsegin dut ene jainko, barne muinetan duk zure legea. Aragi egin zen eta gure artean jarri zuen bizilekua, eta ikusi dugu haren agintza. Alleluia, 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 alleluia. Jauna zuekin, Jesukristoren evangelioa, San Lukasen liburutik. Aldi hartan, Gabriela ingerua bidali zuen jainkoak, Nazaret zeritzan Galileako herri batera, Birjina batengana. Birjinak Maria zuen izena, eta Jose zeritzan Daviden jatorriko gizon batekin ezkontzeko hitzemana zegoen. Aingeruak Mariaren etxean sartu eta esan zion, poztu zaitez, graziaz bete hori. Jauna zurekin. Karratu zen Maria hitzaiek entzutean eta pentsatzen jarri zen zer izan ote zitekeen halako agurrura.
Aingeruak esan zion, ez beldurri izan. Maria, jainkoa gogoko zaitu. Begira, sabelean sortu eta semea izango duzu, eta Jesus ipiniko diozu izena. Handia izango da. Goigoikoaren seme deituko diote. Eta jainko jaunak bere aita Daviden errege aukia emango dio. Jakoben herriaren errege izango da beti, eta haren erregetzat ez du azkenik izango. Mariak esan zion aingeruarin, nola gerta daiteke hori, ez bainiz inongo gizonekin bizi. Aingeruak erantzun zion, Espiritu Santua jaitsiko da zugana, eta goigoikoaren indarrak bere itzalpean hartuko zaitu. Horregaitik, zugandi jaioko dena santua izango da, eta jainkoaren seme deituko diote. Ara, Elisabet zure aidea haurdun dago bere zaharrean, eta 6 hilabeteko dago agorra omentzen. Jainkoarentzat ez baita ezer ezinik. Mariak orduan, ona hemen jangoikoaren mirabea. Gerta bekit zuk diozun bezala. Eta aingeruak utzi egin zuen. Jaunak esana. Zete poza hundiekin gaur azten dugula, harritokitako Apaurreginaren 9. hau. Azkenera iresten ari gera, hainbat arazo eta gauza izan dira, baina pozik aurkitzek gara uste denok hemen bat eginda Eliza hontan, margina gurtzeko zoriontan, eta erabatera bere semearen Eukaristia ospatzeko. Eta nola ez ba, San Lukasen Evangelioaren aurrean, kapitulotik, Jesusen sortzea Virginia Marien baietzakin sortu zela. Jainkoak nahi zuen Maria gizakia, berak bere baimena ematea Jesusi etorrera hori zabaltzeko. Hau da jainkoaren proiektu baietz esanez. Lukasek kontakizuenean, digu nola izan zen, ezoiko Jesusen hasiera berezi hori. Lukasentzat, Jesus izango bere evangelioko pertsonai nagusiena. Eta badakigu, Lukasek bere evangelioa idazteko, asko hartu zuela Nazaretetik, Maria Virginia gandik. Lukasentzat ez da ipuin bat kontatzea. Baizik eta horrela esango digu Herodesen denboran gertatu zela, eta orain kontatuko duena gertatu zela 6 hilabete Joan Batatzailearen sortzez gero. Hau da, Lukasek ematen dizkigu koordenada historiko batzuek. Historian jartzen du gertakizun handi hau. Era batera, ematen digu koordenada berezi bat. Hau da, Nazareten jaio zela. Ezen judeotarrentzat lekurik garrantzizkoena, urrun. Nazaretetik apostolu batek esan zuen, zer honek erten leike. Ezen Jerusalen. Baina, bai arriska bat ere, bai erriska bat ezberdina Jerusalen zentrutik. Ezberdina eta urrun zentru hortatik. Hori garrantzizkoa da jakitea. Nazaret da Jerusalemen kontrakoa. Ez nuke esan, burrukan da ez, baizik eta beste misterio bat sortzen ari da Nazareten. Ez dakana zer gauza hundirik ikusik Jerusalemekin. Bai errizka bat eta erabatera ezberdina Jerusalen zentrutik. Hori da garrantzizkoena. Nazaret da Jerusalen kontrakoa. Nazaret zen gaur esango benuke periferia bat.
zenbat aldiz, aita santuak erabiltzen du hitz hau. Eta garrantzizkoa da, asko nahi du esan. Urrun ordun, zango nuke, kapitaletik, eta baita ere tenplutik. Zehoze berria zetorren. Periferia hau, da leku oso berezi bat, baina garrantzi handiko bat Jainkoa aukeratzen duena. Zergatik, Jainkoak aukeratu du leku hau bat egiteagatik izadiarekin, izadi osoarekin. Solidaritatea izango da Jesusen doktrinen eta predikuen mamia. Eta periferia hau aukeratu Jainkoak bera haragi egiteko. Bat egiteko txiro, elbarri, gaixo eta emakumeekin ere bai. Jende handien burutik kanpora zeudenak. Oso urruntzen duena. Eta hau izango da Lukasen evangelio guztien osoen muina. Bere kontakizunaren arian. Lehentasuna txiroei. Lukasentzat garbi daude aukera hauek. Txiroei, gaxoei eta baztertuei. Hau da Lukasen evangelioko gaiz sakonena eta orokorrena. Horregaitik, entzun dezagun evangelio hauek, izango ditugunak novena tartean, dela ere bai, baina nahi nuke izan dira, hain gertu eondana Ama Birjinagandik, Lukasek historikoki ezagutzen dugu hori, informazio asko zeukan, Mariagandik, eta hain evangelio samurra idatzi zuena. Horregaitik, hartu ezagun evangelia hau gogoz, eta noizian noiz, berakin geratu, Ama Birjina aldamenean dagula, gida, bezala, baina mami hori evangelio hortan takonki hartu lekena. Egin dezagun herri otoitza. Egin dezagun otoitz, Jaungoikoaren Eliza santuaren alde. Sinismenean zaindu eta gorde gaitzala. Eskadi ezaiogun jaunari. Ezagun egigun otoitz. Egin dezagun otoitz, herri guztietako agintarien alde. Gure jaun eta jainkoak, guztien gogobihotzak bere nahiaren erara erabilditzan, denen pake eta askatasunerako. Eskadi ezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun egigun otoitz. Egin dezagun otoitz, Kristorengan sinisten ez dutenen alde. Espiritu Santuaren argiaz beterik, hauek ere salbamen bidean sar daitezen. Eskadi ezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun egigun otoitz. Egin dezagun otoitz, edozein beharretan estu eta larri bizi direnen alde. Jainkoa guztiei lagun dezaiela. Eskadi ezaiogun jaunari. Elkar maita dezagun egigun otoitz. Hauna, onartu gure eskari hauek eta zabaldu mundu guztira. Zure seme Jesukristoren bitartez. Amen. Arrigo
Zenideok egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Onartu jainkoa algustiduna zeure Elizaren emaitzak, eta Elizak zure seme bakarraren gizakundean, bere hasiera izan duela, aitortzen duenez gero, emaiuzu Kristoren misterioen, festaburu hau pozik ospatzea. Errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan, jauna zuekin. Eta espiritu Gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guzturi eskerrak ematea, jauna aita guztiz santu, jainkoa algustidun betiereko horri. Jesukristo gure jaunaren bitartez. Maria Virginiak aingeruari entzunik berez onartu baitzuen, eta bere zabel garbian maitasunez ekarri gizakiongatik eta gizakion artean Espiritu Santuaren egitez sortzekoa zen Kristo. Horrela, bete ziren egiaz, jainkoak Israeli egindako agintzariak, eta agerian jarri zen, miragarriro, beteko zela herrien itxaropena. Horregaitik, zure handitasuna aitortzen du aingeruen taldeak, beti pozez elkarturik zure aurrean, onar ezazu jauna, haien gorezpenekin, bat egin ditzagula geuk ere geure kantu hotzak. Santu, santu, santua, iren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak. Osanna zeru goienetan, eren katua jaunaren izenean datorrena. Osanna zeru goienetan. Santu zara bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu ogi ardo hauek, teure espiritua isuriz, Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean afalondoan kaliza harturik berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta zuzera hauna, zuzeko bilaten, hau berri ona.
Horregaitik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak emanez, aldarean zeure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta afalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna, mundu honetatik zabaldurik dagoen zeure Eliza. Eramazu maitasun osora, Frantzisko gure aita santuarekin, Jose Inazio gure gotzaiarekin, eta Eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan jauna, mundu honetatik zuregana eraman dituzun Zesma Izpurua familikoak, Ubigain Manzizidor familikoak, zeure zerbitzariak. Eriotzean zure semearekin bat egin dutenez gero, piztueran ere, berarekin bat izan daitezela. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak eta hildako guztiak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztio betiko bizia iritsi ezagun, Jainkoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin, eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko, aita guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospeta aintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen, amen. Salbatzaileak agindut erakatziari jarraituz, beldur gabe kanta dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaigun zuka, egun honetako ogia, barkatu gure zorra, guk ere gure zordunei, barkatzen diegu ezkero, ez gaitzatzu tentaldira erortzen, baina atera gaitzatzu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari esker, pekatutik garbi bizi gaitezen eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, zuk esana da apostoluei, pakea usten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure Elizaren sinesmenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna, errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin.
munduko bekatua, erruki jauna, angoikoaren bildotza, zukentzen dezu munduko bekatua. Zukentzen dezu munduko bekatua, emaiguzu akea. Ona hemen jangoikoaren bildotza, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontzua jaunaren mahaira deituak. Jauna, ni ez naiz. Baina ez ez.
Egin dezagun otoitz. Hainko algustiduna, Virginaren festa ospatzen dugun egun hontan, sakramentu honen jaikozko indarrak argitu gaitzala eta zutu asmo santuetan bero gaitezen etengabe, eta egintza honetan aberaztu. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin. Edenka zaitzatela jangoiko algustidunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren pakean. Orain, harritokietako amari 9 urrena hasiko dugu. Gurutze Santuaren. Otoitza. Harritokitako Andre Maria, zugana gatoz arratzalde honetan, zure bihotzean gure barreneko kezkak eta pozak, zailtasunak eta ilusioak ustera. Ez gatoz eskatzera, ekartzera baizik. Zugandik ikasi baitegu, ematean duela gizon emakumeak, ondasun iturri benetakoa. Ikusi zaitugu, jangoikoari zure bizitza osoa, zure baietza ematen. Ikusi zaitugu baita, Jesusen bizitzan, zure amatasuna, zure izate osoa ematen. Gu ere, gero eta gehiago emankorrak, eskuzabalak izaten zaila gaitezela. Gure egoismoa utzi, eta ikas dezagula besteen nekeak kontuan izaten. Ez zaitzagula bihurtu gure beharren konponbide erraz, besteen beharrekin arduratzu izateko eredua baizik. Ama ona, horixe da 9 urren honetako gure eskaria. Zure ermitara etortzeko alegintzen garen bezala, zaila gaitezela, besteen beharrak gure bizitzan kontuan izaten. Izan dezagula otoitzaldi hau benetan irakasbide. Eukaristia ospatzean, ikas dezagula gure semeagandik, gure gorputzak ematen, gure bizia eskaintzen. Kontura gaitezela, aitaren aukeratu izateak, besteen alde gure buruak eskaintzea dakarrela berekin. Jakin dezagula,
puskatua eta zauritua izateak, jarri zuela zure semea betiko paskoan. Ikas dezagula benetan elkarmaitatzen. Horixe baita eukaristia egitea. Maita dezagula gizon emakume bakoitza, zuk, Maria, neurri gabe maite duzu bezala. Grazia asko eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzak orduan, lehenengo gertakaria. Hangoikoaren semea gizon egitea. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Grazia asko eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzak orduan. Bigarren gertakaria, Andre Mariak bere linguzuari egindako ikustaldia. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentaldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen.
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzako orduan, amen. Hasieran zan bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Hirugarren gertakaria, Jangoiko semearen jaiotza. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure nahia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zera zu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua Jesus. Aintza aitari, semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama, gordeta zaindu gaitzazu orain eta gure heriotzako orduan, laugarren gertakerea, Andre Maria bere seme Jesusekin eleizan sartzea. Emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten aldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik amen. Agur Maria, graziaz betea jauna da...
Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Aintza, Santa Maria Jangoikoaren ama, erregutu ezazu gu pekatarion alde, orain eta gure heriotzak orduan, amen. Hasieran zan bezala orain eta beti gizaldi eta gizaldietan, amen. Amen. Bosgarren gertakaria. Jesus aurra galdu eta Elizan aurkitzea. Gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Agur Maria, graziaz betea jauna da zurekin, bedeinkatua zerazu andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure zabeleko frutua, Jesus. Aintza aitari eta semeari eta Espiritu Santuari. Graziazko eta errukizko ama, gorde eta zein dugaitzazu, orain eta gure heriotzak orduan. Erruki jauna. Kristo erruki jauna, Andre Maria Santua,
Jainkoaren ama santua, Virginen Virginia santua, aitaren alaba maiteena, Jainkoaren seme Jesusen ama, Espiritu Santuaren jauretzea, emakume behartzu eta pala, Virginia guztiz garbia, Virginia eta ama, jaunaren mirabea, emazte eta amaren eredua, Jesusen ikasle leiala, Eleizaren ama, familiaren ama, gizon emakume guztien ama, bihotzez errugabeko ama, maitasun ederraren ama, grazia guztien etorbidea, bakearen sortzailea, erromezen bidea, Kristauen laguntzailea, gure erregina eta Andrea. Jainkoaren bildotza, zuk entzen dezun munduko pekatua? Jainkoaren bildotza, zuk entzen dezun munduko pekatua? Jainkoaren bildotza, zuk entzen duzun munduko pekatua? Otoitzegizu gure alde Jainkoaren amadone horrek. Jainko jauna, Maria Virginia ama eginez, betiko salbamena eman diuzu gizadiari. Iguzu biziaren iturria den Jesukristo zure semea ekarri diguna, laguntzaile senti dezagula zure aurrean. Jesukristo gure jaunaren bitartez, egin dezagun otoitz. Jainko aita ona, gure bizitzaren itxaropenezko bidean, zure semearen ama eredutzat aurkezten diguzu. Berak bezala guk ere, onartu nahi dugu, Jesus gure bizitzan, gure fedeaz eta ekintza honez, zure testigu izateko munduaren erdian. Jesukristo gure jaunaren bitartez,